Juntagailu aurkariak osagai biren arteko kontrakotasuna edo aurkaritza adierazteko erabili ohi ditugu. Euskaraz, bi aurkaritza mota dauzkagu aski ezberdinak. Ez da garaia, baina atsegina da. Lehenengo juntagaia, ez da garaia eta bigarrena atsegina da, kontrastatuta daude. Baina bigarrenak ez du lehenengoa ezeztatzen. Ez da garaia, baxua baizik. Kasu horretan, lehenengo juntagaiak ezeztatzen duena, ez da garaia, bigarrenak baieztatu egiten du, baxua da. Normalean, baina juntagailuak nolabait kontrajarrita dauden bi perpausa elkartzen ditu. Beste juntagailuek ez bezala, bainak ezin du bi perpausa baino gehiago elkartu. Bainak bigarren juntagailaren aurrean hartzen du lekua eta normalean aurretik koma bat jarri ohi zaio. Juntagailu hori bigarren juntagailaren atzean jarri ohi da eskuarki. Ezkoaz Bilbora, Donostiara baizik. Juntagailu hori batez ere Bizkaian erabiltzen da, eta baizik bezala, bigarren juntagailaren atzean jartzen da. Ez dugu guregatik egiten, zuregatik baino. Juntagailu hori ere hegoaldean erabiltzen da, Bizkaieraz eta Gipuzkeraz batez ere. Bigarren juntagaiaren aurrean jartzen da. Ez da nahi ez dudalako, ezpada ezin dudalako. Bada beste egitura bat, hegoaldean erabilia berau aurkaritza adirazteko. Egitura horretan, ez partikula lehen juntagaiaren atzean jartzen da, eta bigarren juntagaiaren aurrean baina juntagailua. Mikelez, baina haren nahia etorri da. Limoizkoa ez, baina laranjazkoa nahi dut. Zuzendariarekin ez, baina idazkariarekin hitz egin ahal izan dut.